Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa. Kulturgintzaren zabalkundea Euskal Herria irratian. Kultur arloa Eusko ikaskuntzaren laguntzaz eta aupadaz. Honako ale honetan Jon Arretxe, sustraibeltzak. Eta Kilkirren sokak ekarria. 111 akademiak luzatu duen sokak. Hoi guztia zer den, azaltzen saiatuko gara berala. Literatura jendearengana hurbiltzeko saialdi bat eta proposamen bat da, 111 akademiak egiten duena. Noski, akademia hau zer den, ezautu beharko dugu. Hortaz, Jon Arretxe, sustraibeltzak eta zerbait gehiago kulturarlo honetan. Arretxeren doaietako bat asmatzen duela, bere lanei interes puntu emanez. Entretenimendua, erakarmena, gehien saltzen direnetako lanak dira. Arretxeren batzuk, ostiralak eta gero ostegunak izenekoak esate baterako. Beste habilidade bat, erregistro arras desberdinetan ari den idazlea dela. Egia oso esateko, ez idazle gisa bakarrik hartuta, Jon Arretxeren zaletasunak eta bere jarduerak arras molde desberdinetakoak dira. Kirolari da, musikari da, eta zehatzago oraindik opera kantuan ibiltzen da. Erregistro diversifikatuak ditu, idazle, esaten ari garen bezala gainera. Iruñean berriki, ez urrutitik etorria, Arbizun bizi baita azken bolada luzian. Hemen Iruñeko elkar liburu dendan 111 akademiak antolaturiko saioa. Kilkirren soka izeneko zikloren barnean da. Hortaz, beste zer baino lehenago, azalpen orokor gisa, akademia hau zer ote den ezagutu nahi dugu. Amaia Goikotxea. 111 akademia da, Beterriko liburua literatur saritik datorren zerbait. Hau Larramendi Bezkuna jarri zuen martxan 86an sari hau, eta bere berezitasuna da irakurleek aukeratzen dutela. Hau da, ez dago ez kritikorik, ez aditurik, ez irakurleak dira sarian hori eman aukeratzen dutenak. Orduan, sari hori 86az geroztik garatzen joan zen, eta sari hori aukeratzen lan egiten zuten irakurleentzat 2007an sortu zen 111 akademia. Orduan, momentu honetan 158 akademikide ditu, irakurleak dira guztiak, Euskal Herri osoan zehar banaturik daudenak, eta horien zeregin nagusia da urtero Beterriko liburua sarian hori eman erabakitzea. Boto bidez erabakitzen dute. Eta gero, akademikide horientzat, sariaz gain, urteroko egitarau bat antolatzen dugu, eta Kilkerren soka da, urtengo udazkenerako antolatu dugun egitasmoa. Orduan, liburu aurkezpenetan oinarrituriko egitasmo bat da, eta asmoa da, urteko sorkuntza pixka bat ezagutzera eman, eta idazleari sorkuntza hori irakurleekin partekatzeko aukera ematea. Orduan, hasiera batean, udazken honetarako 6 aurkezpen antolatu ditugu, Euskal Herriko 6 hiri ezberdinetan egingo direnak, baina gure asmoa da urte berriarekin batera aurkezpen gehiago egin eta egitasmoari jarraipena ematea. Eta orduan udazken honetan, Jon Arretxeren azta jardungo dugu, baina zein dira, aukeratu dituzuen beste autore eta obrak eta ze kriteriorekin? Aukeratu ditugunak dira Arretxeren azgain, Patxiku Perurenaren Goizuetan bada gizon bat saiakera, gero Iban Zalduaren ipuinak antologia bat bilduma, urrengo egunean Jurre Ugarteren gasolindegian narrazio bilduma, Kepa Altonagaren Darbuindurean saiakera, eta azkena fase honetan Eider Rodriguezen Katu jendea. Eta aukerak eta irizpidea, egia esan ez dugu irizpide finko bat jarraitu, pixka bat proba egin genuen, zer moduz ateratzen ziren aurkezpen hauek. Aurkezpen hauen berezitasunetako bada lehen ez dut aipatu, idazleak bide lagun bat izango du berarekin aurkezpenean, orduan berak irakurle bezala valorazio bat egingo du, eta gero pixka bat aurkezpena gidatuko du. Ordela, formula horrek nola funtzionatzen zuen jakiteko, pixka bat genero ezberdinak hartu nahi izan ditugu, baina esate izute irizpide finko egirik jarraitu gabe. Tituluak, izenburuak ere, akademiarena, 111, horren beste
ez bat gehiago, ez bat gutxio, ala zeratelako, edo. Eta gero ja bestea zer ziklo honen izena da, kilkerren soka. Bai, hori da, kilkerren soka, bueno, kilkerrak suposatzen dira idazleak direla, ordan ba, idazleek osaturiko soka bat litzateke, ba, herriz herri liburuen aurkezpenen soka hau osatuko luketenak. Eta espero du soka denboran zehar eta datorren urtean zehar ba, luzatzen joatea. Jon Arretxe da Sustrai Beltzak liburuaren egilea, baina mintzaldi hauetan, ontxe aitu dugu, aurkezle beste norbait da. Irakurle bat, akademia horretako kide bat. Ez bakarrik aurkezpena, hori baino gehiago ere, iritzia eta balorazioa eman ohi duena. Honako honetan Iban Diaz. Oñatirra da, Gasteizaldean ari dena, Iban Diaz adituko dugu Jon Arretxeta honen lanaz mintzo. Onda Maika Akademia eskatu den voluntaisuak Sustrai Beltzak liburua aurkezteko, ez? 2010 urte honetan izan berragirtalpenan liburu aurkezpena iteko, eta urten nintzen voluntaizio, eta esanen irakurri aurretik edo irakurten duten bitartean liburu hau, abezen jan Jon Arretxe. Eta jarrenen Googleen Jon Arretxe eta petzeken eta gozala Wikipediako horrin bat, eta Jon Arretxe bako bere web horrizia. Basaurin jaiotakoa 1993an, Gasteizen 15 urte, eta gaur egun Arbizun bizian pianoko eta kantuko karrerak inekua, eta Euskal Filologian doktoria, eta heziketa fisikoan lizentziaguna. Eta hori da Jon Arretxe. Ibilbide bibliografikoai daukinez, 3 etapatan sailkatu eke bere ibilbidea, ez? Lehengo etapa bat, eta hamarkadako hasieran bidai kontakizunak, bidai kronikak iken dagoena, ez? Adibidez, Tubabu edo Tuparen seme alabak, 7 kolore baita, eta urrezko triangeloakin. Gero 50ko erdialdian, dako bigarren etapa bat ikasle garaia edo oroituz, eta humorezko kontakizunak iken ostegunak eta ostiralak liburuak imoan, da azken hamarkada honetan, 2000 urtetik aurrera, azkenengo etapa, humoria jarri gabe, alde batea, novela beltza trata iken novela, adibidez, Manila konexioakin Kleopatra edo Fatum liburuaikin. Azken hau, Lisboan oinarrituta. Eta azken etapa honetan, kokatu behar dugu gaur hona ekarten duen liburua. Sustrai Beltza bere lehenengo edizioa, ez baneiz konfundiken 2006an argitaratuta, eta berrargitapen honekin 2010ko euskal literaturan nobedade moguan. Balorazioa inaurretik gauza garbi jare gura dotez, 111 akademiako kide naiz 2008ko apirila maiatzetik, igual euskal literaturan hasi berria esangeke, eta ez dutela euki inongo gidoirik edo ez dozta esan zer esan bioten edo horrelako. Hemen iken duten balorazioa dela nik neronek injakua. Ja, baloraiken hasitza liburua lehengo gauzia baloraiken dotena izan zan portadea. Portadia ja hasieratik erakargarri egiten dago, deigarri atentzioa deiketan duen portada bat. Egisa da, Jon, portada hau pikimat harinagoa dela, lehenengo ediziokoa hori, erdikalde erdisa grisuri kolore honekin. Baina eta ikusitza portadia irakurlia espero leke ze kontau leken.
Jon Arretxe liburu honen barruan, ez? Eta ja, irakurtzen hasita, ez, topaiken du 11 istorio laburrez osartutako liburu bat. Atzekaldian esaten daue terroren generoa lantzen dauela Jonek, ez? Istorio beldurgarriak, eta hori da novela beltzan ezaugarri jakoa. Novela hau irakurteko, ne ustez hiru bide dauz. Ez? Bidea, izango zen jarraizan irakurtea, ez? Hiru arratzaldetan, egoilekena, erraz asko, 124 horriko liburu batek ez dako komplikazio gehiago, bide bat, ez? Egunero apurka, eta ja, ze bide bat, ez? Igual, sosketa bidez, ez? Hartu batetik 11ko zenbakixak, txapel baten sartu, eta ataraz zenbakixak, ez? Oin 5garrena, oin 4garrena, 7garrena, nik bidea aukeratu hot, ez? Hola, astixan eukalako, eta uste hotelako netako biderik onena zala. Liburu bat irakurten hasi baino lehen hau pertsonalki hilen naizen lehengo galderi esangoa, entretenigarrixa izangoa. Entretenigarrixa izateko ne ustez, gauza bat izan bida, irakurten dozun bitartean liburu bat, ez? Denboria konturatu barik, pasaia, azten arratzaldeko 5etan, irakurten dozu pikima, eta arratzaldeko 6ra, ez? Eta horretik, gurote esan, ne ustez, liburu hau netako, entretenigarrixa izan dela oso gustora irakurriot, ez? 11 istorio osatutako liburu hau. Hala ere, istorio batzuk nahiko gogorra dira, gorputzaldi txarrakin, ez? Jareten dutu da, adibidez, lehengo istorioa, ez? Adibidetzat, dela Faustoren irribarrian, ja hor, ume bat hiltzen dute, untxi bat hiltzen duten eran, ez? Eta hor, ja ikusten da gogortasuna. Gero, ikendoten beste galdera da, udan, igerilekuan, amakan gauzen bitartian etzin ja, euskipeian irakurrileken liburua da. Ta izan leke, baina nik ez dut gomendaketan hola irakurtea, igual beste giro egokixau bat topauleke liburu honetako, ez? Adibidez, astearte gau batian, ilunetan, bakarrik lanpara batekin, bakarrik gauzenian etxian, ez? Igual, liburu hau, ambiente horretan, efekto gehiago. Jon Arretxez ari gara, Arretxe oraindik aditu espaldin badugu ere. Batean da bestean ibili zale da Arretxe, bidaiari handi. Sustrai beltzak, nagusiki, istorio bildurgarriak dira, baina han eta hemen, toki desberdinetan kokatuak daudena. Iban Diaz adituko dugu lehenengo, ondoren Jon Arretxe, bidaia zale, zergatik eta nola den idazlea. Guztenen, Jon Arretxe irakurrenen guztaitxesakola bidaiatzia eta egisa da. Historia batetik bestera, leku desberdinetatik faten gara, ez? Atzekaldian jarten dauen moan, Marrakeix, Siberia, Amazonia, Lahore, Varanasi, baina baita be, aireportu asetiko bat, Frankfurtekoa dala, eta hola. Eso, historia pasa dela, irakurliak bidaiatzeko aukerako bere etxetimo biu barik. Eta ja, bukaketan fateko, balorazio honekin, ez, nobedade moan uste sartu zula, eta aukerketa manaiz esan, da epilogoa, ez? Azpimarratu inbida epilogo hau, ze hor Jon Arretxek saltzen da
zergatik, nola, noiz idatzi dauen historio bakoitza. Epilogo hau gustau xat, eta esa gustau. A ber, irakurriot, behartuta neuelako irakurtea liburua, balorazio bat ike askotan, eta zati gustau xaten, horre idazliak bere gardentasuna, nahi daudelako adierazi. Eta zatik esaten gustau, justo hori, askotan idazliak dakoi magia bat, irakurdiak iten gaena galderak zelan idatzi dagoen, eta zergatik idatzi dagoen, eta nola idatzi dagoen, edo nun, edo, eta hori, magia hori, edo misterio hori galdu iten dago epiloguakin. Baina baita esan bida dauela aukeria, irakurteko edo ez irakurteko epilogua. Bidei literaturatik ere badauka nahiko, liburu honek. Hori nik ezin dut ebitatu eta gainera ez dut nahi. Nik hasieran idazle egiten hasi nintzenea, edo idazle bihurtzen pizkanako, idazle profesional bihurtzen edo nahi duzu moduan esan, bidei literaturarekin hasi nintzen, bidei literatura utza, lehenengotan kronikak. Oda, egin bidai luzetxoren bat, bizpairu hilabetekoa ez daki Asian zehar edo Afrikan zehar edo, eta horren kontaketa egiten nuen, liburu baten kronika moduan, tubabu izan horren eredu argia, Afrikareinean bidai bat, basamortutik eta Afrika beltzetik, hori kontatu nahi liburu baten, eta ez da. Gero beste bidai liburu batzuk etorreko ziren, beste batzutan errealitatean inspiratutako fikzioa idatzi nuen, eta gero novela beltza idazten hasi nazanean bere, nahiko da novela beltza, baina bidai novela beltza iaia, nire novela beltz hori poliziak hori kokatzen ditut, hemendik urrun edo azkenekoa Istanbulen kokatu dut, aurrekoa Lisboan, orain idazten nagoena Tangerren kokatuko dut, badauka zerbait bide literaturatik. Eta liburu honetan ere, naiz eta terrore esan gai nagusia, ikusi dugu non kokatzen diren ipuinak, orduan bidei literatura bere badagor, onolako konbinaketa bada terroreren eta bidei literaturaren artean. Batzuk gustatuko jakie, espero dut, bezatzui, igual ez. Galderia edo, liburu hau erderaz badau, Raíces Negras, eta beste hizkuntza batian ez dena erderaz proposatu otzuen itzultzia. Sustrai beltzak kontakizun bildurgarriak dira eta hortxe dago liburua, nahi duenak eskura dauka, irakurgarri. Baina beste lan baten albiste aurrerapena egin nahi digu Arretxek. Urrena zer aterako duen, liburu diska bat edo diska liburu bat izanen da. Izango da disko liburu bat. Eta disko liburua lehengo liburu baten oinarrituta. 7 kolore, ez dakit ezagutzen duzuen. Hor batzuk esatute hori dela nire libururik onena, ez dakit. Nik uste gara zuri irakurle, nik uste irakurle motaneko desberdina dauzkadala, ez? Susmatzen dute, ez dagoat oso argi, baina jasetzen ditudan e-mailen gaitik, eta susmatzen duen gaitik, aldeatitik dago, institutotako gazte mundu hori, ostegunak eta ostiralak eta loko liburuen saleak, ez da? Eta bestalde batetik nik uste dela, nire lehengo estiloko bidai literaturaren salea, tubabu edo 7 kolore edo griot edo lako liburua gustoko dituena, ez da? Eta nik beti ukidot ilusioa 7 kolore hori, nire ustez horri falta zitzaion zutabe bat, bi zutabe dauzka liburak, ez bat bakarri. Badauzka alde batetik testua jakina, nire testua 7 kolore da, nire bidai guztietako momentu berezienak, sentimenduka zailkatuta, beltzarekin hasi hemengo lutua, zuriarekin amaitu, ekialdeko lutua, eriotzabietan, tartean gorria, holan, beldurra, arriskoa ez da izer, gero grisa, tristura, berdea, esperantza eta hor sartuta nire bideetako momentuak, segun ze koloretan sartzen diren nire ustez, ez da? Liburu horrek baduzka baita beste zutabe bada kolorea bera, ilustrazioak. Ikusi, eukiduzo esku artean liburu hori hemen inor kasualidades, igual hortik egongo da baten bat, ez daki, ez dago hemen inguruan baten bat, igual, alba duzu ekarri kursitatez,
erakusteko. Ze dana dago kolorez beteta. Osea, dana dago horriak ertz gorria daukate, gorriaren barruan, ilustrazio piloa dago ze gorriak eta bildur sensazio moten da benak, hori adibidez gorriaren barruan. Eta kolore bakoitzaren barruan holan, ez? Hori izan bigarren zutabea, niri beti iruditzen jatan falta zela hirugarren zutabea, musikarena. Hala, testuak hori transmititzen dau. Koloreek, hori ikustea, irakurleari hori transmititzen di, hori izan helburua, ez da? Eta ilustratzaile batek, Cristina Fernandezek, hain zuzen azala hau egin zuena, lan hori hartu eban, ez? Eta musika, klaro, lehengora gatoz berriro, ze argitaretzek ataratzen dizu gaur egun disko bat, ez da? Eta disko liburu bat, oso arrizko handia da, orduan, orain arte ez da posible izan, ez da bideragarri izan, disko liburu ateratzen, baina ni beti ukido buruan. Honi musika faltaiako, eta azkenean konbentzitu nuen kompositore bat, gazteiztarra, oiongoa, baina gazteizen bizi dena, konservatorioko zuzendari esandakoa, hartu testu bat kolore bakoitzetik eta musika emoteko horri, ez da? Eta azkenean egin dau. Eta egin dau kanta bat, piano eta botzerako, 7 kanta dira guztira, bakoitza kolore bati dagokio, kolore horretako letra bat kantatzen du, eta kantarien artean ni neunago. Nire faseta hori ez du inork ezagutzen, baina ni musikoan txikitatik. 6-7 urte gara nintzen musika ikasten, ikasinan akordeoia, pianoa, kantua, eta kantatu dut azken urteotan Bilboko opera koruan, eta opera asko kantatu ditut, eta hori, bi kanta nik kantatzen ditut. Beste bi soprano oson batek, Olatz Zaitua, neko ezaguna da bere munduan, Europa mailan eta holan, nire irakasle esan kantukoa, eta hona aprobetsatu nuen jeta pizka batekin, Olatz enroiatu eta kantatu kantapare bat. Beste tenor batek, osona baita, eta 7. kolorea kantatzen dugu 3 artean. Eta azkenean, elkarrek esan ustan ezetz, kalabazak eman zizkida, ez disko liburu bat, ez da errentagarri, ez dakiz zer, esan, beste norbaitekin lortzen badut, eta ereinek, esan dit baiet, eta erein argitaratzen atarako da, hemendik 15 egunera 3 astera, azaroaren amaieran egingo du aurkezpena, hori, imprentan dago, orain, gaur hitze esan didate, imprentan dago la lana, eta izango da, hori, disko liburua, ilustratzaileak kolore barriak egin ditu, eta horri osoko ilustrazioak, eta niretzako kriston lana da, benetan. Eta, gero aparte hor dago, disko bat. Eta sekulako ilusioa daukat berriro horrekin, ez? Eta nik ustot irakurle batzu behintzat harritu egingo ditu, esango, kantatu, jente asko, alderantziz ere gertatzen jatean, Bilboko opera koruan enteratzen denean idazten dudala, baina zuk idazten duzu, eta, Jon Arretxe, geure gaurko kulturarlo honetan, sustrai beltzetik hasi, eta geho beltza ez ezik bestelako koloreak hartuko dituen lanaren albiste. 7 koloreak aste gutxi barru, azaroa bukatu baino lehenago merkatuan izanen omen da. Kulturarloa izan da hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur divulgazioaren saioan. Albiste bat, Eusko ikaskuntzaz, 2 aste barru saria hartuko baitu erakunde honek Euskadiko kutxak emana. Humanitate, kultura, arteak eta gizarte zientzien saria. Jakintzaren arloko erakundearen Eusko ikaskuntzaren izen ona areagotzera etorriko den saria noski. Eusko ikaskuntzari eskar egiten dugu hemen kulturarloa Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.